Aroa, zein da aroa? Zein da aroa? Gatu dela baina, non galdu da? Aroa? Toma! Baina nola? Zeran galdu dala? Non galdu da ba? Aroa? Aroa? Ikusi duzu aroa? Galdu da, ikusi duzu? Non dago? Aroa? Baina... Ikusi duzu aroa? Aroa galdu da. Zortziko txikian, bota bertsoa. Pues nik bakarrik marrazten dut, ideiak berak ematen ditu. Atxo baina zin jarri. Da,